Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, gaur osteguna da eta eguraldia benetan ero dagoela esango nuke. Beroa egin du egun hauetan, baina lainotuta ere egonda. Orain euria omen dator, ez dakit banik hau oso normala den. Gero esango dute aldaketa klimatikoa ez dela gertatzen ari. Astelenean gaia mailerekin landu genuen eta jarraian hori astea izan duguna bai. Ea ingurunea gehiago zaintzen hasten garen eta eguraldia lasaitzen hasten den. Ingurumenaren mundu egunarekin hasi genuen astea, eta aste berean, gaur, ozeanoen mundu eguna ospatzen da. Nazio Batuen erakundeak ezarritako data da, eta ozeanoek planetan duten garrantzia aitortzeko helburua du. Ozeanoak dira planetako birika nagusia, oxigenoaren zati handi bat sortzeko ardura baitute. Gainera, ozeanoak lurreko biodibertsitate gehiena hartzen du. Bertan, itsas ekosistema ugari bizi dira, milaka animalia eta landar espezie dituztenak, eta aldi berean ezinbestekoak direnak oreka ekologiko bat egon dadin. Aldaketa klimatikoak gure itsasoei ere eragiten die. Beraz, eguna ospatzen da horien zaintza eta gaiarekiko kontzientzia zabaltzeko asmotan. Aurten, mareak aldatzen ari dira, da lema eta besteak beste arratsaldean zehar online nahi duenarentzat ekitaldi bat antolatu dute. Eta, gaurko egunez film bat estreinatu zen, eta bertako protagonista txikiek ezin dute ozeanoetan bainatu. 1994 eta 1994ko ekainaren 8an Joe Dante estatubatuar zinema zuzendariaren Gremlins, umore eta beldurrezko film ezaguna estreinatu zen. Gremlins arrakasta komertziala izan zen eta kritikarien aldetik harrera ona jaso zuen. Hala ere, estena bortitzenetako batzuk gogor kritikatu zituzten eta kritikariek argudiatu zuten estena horien ondorioz filma ez zela egokia aurrentzat. Dena den filma edonork ikusteko moduan katalogututa zegoenez aurrak ikustera joaten ziren. Honen eta hurrengo hilabeteetan estreinatu ziren beste pelikula batzuen ondorioz, Ameriketako Estatu Batuetako zinemagileen elkarteak adinaren araberako kalifikazio sistema aldatu zuen. Guztira Gremlinsek 1.048 milioi dolar estatu batuar baino gehiago bildu zituen, eta 153 milioi inguru, mundu osokoa eta etxeetako ingurunetakoa zenbatuz. 1994ko laugarren film arrakastatsuena izan zen. Diru asko bilduko zuen filmak bai, baina ziur, bazirela ordaindu gabe ikusi zutenak. Pirateria bidez ikusi zutenak egin zuzen ere. Hala ere, badira horrelakoen aurka lanean ibiltzen diren asko, eta borroka horrek bere mundu eguna ere merezi zuen. Gaur, faltsifikazioaren eta pirateriaren aurkako mundu eguna da. Legez kanpoko ondasun eta zerbitzuak erosi eta saltzearen desabantaiak ezagutarazteko eta kontsumo arduratsuarekiko kontzientzia sortu zuten egun hau. Era berean, patenten eta egile eskubideen inguruan errespetua sustatu nahi dute.
Obra artistikoak, musika, kosmetikoak, moda artikuluak edo eta bitxiak falsifikatu edo pirateatzen dituzte askotan, baina badira sendagaiak falsifikatzen dituztenak ere. Horren aurrean, egunaren sortzaileek azpimarratu dute beharrezkoa dela horien erosketa eta salmenta prebenitzea eta borrokatzea. Milaka kopia imprimatu ziren neguaren jatetan geundelako eta ene osaba batek postale bat izkribatu zian estoa ene urte betetzia zelako estoa. Aldarrikapenekin edota borroken bidetik jarraituz, gaurkoan beste hirugai baititugu bide horretan, 1972 egingo dugu salto. Gaurko egunez, Vietnamgo gerran, Nick Ut Associated Presseko argazkilariak Fan to Kim Phuc neskatuaren argazki famatua atera zuen. Argazkiak Pulitzer saria irabazi zuen eta bertan neska txipigia napalmak erreta biluzik agertzen zen errepi batean korrika. Vietnamgo gerran, hegazkin estatuar batek napalm bomba bat bota zuen Trang Bang herrira. Antzegoen Kim Phuc bere familiarekin. Napalmak neskatila erre zuen eta herritik korrika irten zen arropa puska batzuk sutan zituela. Une hartan atera zuen argazkia Nick Utek. 9 urte zituen aurra ospitalera eraman zuten eta bertan egontzen 14 hilabetez. Azala transplantatuz, zainketetan. Etxera itzuli zenean, neska arrunta izatea espero zuen, baina Vietnamgo gobernuak eskola uztera behartu zuen, gerraren sinbolo nazionalizateko. Utek hartutako argazkiaren eragina hain handia izan zen, ezen historialari batzuek uste izan baitute irudiak gerra gerarazten lagundu zuela. Ea egia den hori. Al final todo dio igual, las hostias siguen cayendo sobre quien habla de más. Y siguen los mismos muertos, podridos de crueldad. Ahora mueren en Bosnia los que morían en Vietnam. Ahora mueren en Bosnia los que morían en Vietnam. Ahora mueren en Bosnia los que morían en Vietnam. Aipatu bezala, ekintzaile artean ibiliko gara jarraian. Gaurko egunez zilbaitzen Ingalaterran Emily Wilding ekintzaile sufragista. Zapalkuntzaren eta emakumearen eskubideen urraketaren aurkako ekintzen ondorioz, hainbat delitu egotzita atxilotu eta espetxeratu zuten. Strange Ways espetxean gose greban deklaratu zuen bere burua eta 59 aldiz baino gehiagotan indarrez elikatu behar izan zuten. Hollowayko espetxean bidegabekeriak salatzeko burdinazko eskailera batetik behera bota zuen bere burua. Bizkarrezurrean kalte larriak jasanda. 1913ko ekainaren 4 beste ekintza bat prestatu zuen. Epsomeko derbira joan zen zaldi lasterketara eta bertan emakumeen bozkatzeko eskubidea aldarrikatu nahi zuen. Uste da, bera zaldi batean kartel sufragista bat jartzen saiatu zela, baina gaizki kalkulatu zuela eta zaldiak bortitzki kolpatu zuela. Hala ere, egun horretan grabatutakoak erakusten du bera George Bosgarrenaren zaldiaren aurretik zioala bandera sufragista eramanez eta zaldia gelditu egin behar zuela, baina harrapatu eta lurrera bota zuen konorterik gabe utziz. Handik 4 egunetara hiltzen ospitalean. Fiero soldado con faldas soy, en pos del derecho del voto voy, que adoro al hombre no hay ni que decir, pero todos juntos son inaguantables. Señora Van, hoy las cadenas hay que romper, en dura lucha por libre ser, y nuestras dignas sucesoras cantarán al ser mayores. Por sí, vota la mujer. Me parece muy bien, pero ya que habla usted... Ingalaterra eta Vietnam aipatu ditugu, baina hemen ere baditugu gure aldarrikapenak. Erabakitzeko eskubidea adibidez. Horren alde gaurko egunez 2014an gure eskudagok Iruña eta Durango elkartu zituen gizakate antolatu zuen. 150.000 lagun eskuz esku elkartu ziren 123 kilometrotan zehar. Egitasmo antolatzeko 170 herri batzorde baino gehiago aritu ziren lanean eta 900 autobus antolatu ziren Euskal Herri osoko herrietatik. Ideia argia zuten, Euskal Herritarrok elkarrekin zer egitera iritsi gintazken sinestea nahi zuten. Sinetsi genuen eta baita lortu ere, baina orain guk hirurok beste kide batzuekin batera elkarrekin saio hau egin beharko dugu, ezta? Jakina, bai. Gaur Xabi Tolosak filien inguruan hitz egingo digu. Ea berak ze filia dituen?
Eta Koro Astigarragak horixe ikastolarako bidea aurrentzat seguruagoa eta atseginagoa egiteko proiektua aurkeztuko digu. Eta Nerea Ariz Navarreta Izkue aktorea eta sortzailea izango dugu gurekin kafe utxartzen. Arratsaldea prest dago, beraz, aurrera egingo dugu, ezta? Ekainak 8 ditu, gaur osteguna da, eta hau, bigarren kafea da. Zuekin, xuri dagoen, June Romatet Ibarguren. Atxaldeon. Eta zuekin, ilun dagoen, Oiana Maritorena Agenbe. Arratsaldeon! Eta ni Goiuri ez eizarandia nauzu, naizela aurkeztu. Eiderrek betidanik Summer bideo kaleratu berri du duela 4 ordu eta udarako giroan jarri gaitu eta horregatik ari gara entzuten betidanik kanta. Esan bezala arratsaldeon bigarren kafera, gaur gure irratsaio honek 600 eta 4. saioa du, ekainak 8, arratsaldeak 4 eta 18, eta hementxe gaude Goiuri, June, Oiana eta Laster Xabi izeneko tipo bat. Egunero bezala maite ditugun gauzetaz hitz egiten hasiko dugu saioa eta Oiana Maritorena Agenbek esango digu, esan didalako prestekarri duela gaur. Bai, jakina. Orduan ez beldurtu, Oiana? Ja, baina zaitinez asko gustatu zatitxo hau, Aiene, begira, maite dut ez batekin hasiko naiz, eta lotuko dut gero maite dut batekin. Ez dut maite edo maite baino gehiago asko kostatzen zain niri erabakiak hartzea. Edo zein gauzarekin eta erabaki potente badatorrenean, are gehiago. Bueltak ematen dizkiolako nire buruak alde honak, alde txarrak hau egiten badut ez bestea hipotesi horiek baldintzak gorroto ditut. Eta askotan ere, plan bat edo beste bat aukeratzerakoan, kosta iten zait. Baina maite dut, adibidez joan den astean erabaki nuen oso plan politia egitea lagunekin Bilbon, bertan bizi den lagun bat bisitatzera joatea, Aldezarreko zaharrean berri jaiak ziren, Euskal Giro izugarria Bilbon, hori ere asko gustatu zitzaidan, hori ere badagoelako Bilbon, naiz eta askotan esaten den, euskara gutxi edo entzuten dela, baina badago mugimendua eta Aldezarrean oso giro politia zegoen, eta lagunekin pasatako momentua horiek asko maite ditut, goizeko ezakizorrutan etxera joan, eta nekatuak egon arren bapatean bat nola pizten den eta berari esker badeno poz-pozi gauden eta holako momentuak asko maititut. Orduan, erabakitzea kostatu arren erabaki ona denean, zoragarria da.
Eta Junek zer maite du? Ba, nik maite dut bat daukat, eta ez da normalean maite dugun zerbaitekin lotzen, zer Renferekin lotuta dator, eta, bueno, normalean maite ez duan gauzak lotzen ditu horrekin. Hego Euskal Herriko tren zerbitzuarekin maite minduta gaude, Ba, nik gutun bat jaso nuen, aste honetan, aste artean. Zerbait txarra gertatu zitzaidalako noski Renferekin duela hilabete batzuk, ez dakit entzun zenuten, 3 orduz egon zen tren bat Donostia eta Gros artean geldik, bertan nengoen ni. Eta... Hau da, zer egongo dira, 600 metro? Bai. Eta nire ondoan zegoenak hartu zuen Donostian trena Grosen jaisteko, eta 3 orduz egon zen bertan. Ba, bertan egon nintzen, eta, erreklamazio horria jarri nuen noski, ze 7 bidaia egin banitu bezala kobratu zidaten, eta hori guztia. Eta dirua bueltatu zidaten, baina aste honetan jaso duen gutana berezia zen hasiera, eta maite dut hori ze hasitzen esaten, gogoratzen dizut edo jakinarazten dizut trenean entzerratuta egon zinela 3 orduz. Zani, hombre, uste dut konstiente naizela, eta ez diazula jakinarazi beharrik hori. Baina, egia da gero eman dizkidatela 2 bidai doainik, eta ondo aztertu behar dut hori, ez dakit diren bidai motzak edo luzeak. Baina, maite dut batez ere sarrera hori. Familian irakurri genuen eta barreak egin genituen. Ba, nik nire maite duta ikusentzunezkoarekin lotuko dut. Izan ere, hasi dira Ture detektibea telesaiaren filmazioak, Bilboko San Francisco auzoan, ezagutzen ez zuenarentzat Ture detektibe bat da. Jon Arretxe idazlearen liburuetan oinarrituta egongo da telesaia noski, bertakoa baita Ture, eta, liburuak irakurri balin badituzue, ziur naiz, albiste honek zirrara sortuko zizuela. Eta askotan ikusten ditugu, ez? Irakurtzen dituzu idazle estatu batuarren liburuak, eta gero erabakitzen dute, pelikulak egingo dituztela, eta ikusten duzu, ez? Irakurritakoa gero pantailan, nola islatzen den, ze desberdintasun dauden, eta sortzen da horrelako eztabaida bat, eta hori, zoragarria da, baina are zoragarriagoa da hemengo liburu batekin hori ere gertatzen denean, eta hain gertukoa sentitzen dugun liburu eta idazle eta pertsonai bat, telebistan ikusiko dugunen. Baina beste maite dut bat daukagu gurean, eta galdetu beharko diogu, ea zer dioen, baina ez dakit ba. Zer gertatu da Edena zan eder biok nora ezean gaur Kizarren mana. Arratsaldeon, Xabi Tolosa. Arratsaldeon, aizu, alare, galdetu beharko diogu, beharrik ez dago, ez diazu ezer galdetu behar. Ni gonbidatua naiz, baino, zuek zeate hor nagusiak, nire nagusiak, eta zuek esaten diazuna, nik akatatuko dut gustor asko. Baduk ez duen nahiko kriterio txukun gainera. Arratsaldeon, hiroi. Oso ondo gaude, ze eguzki izpi zoragarriak sartzen diren zure leio hortatik, ezta? Oso ilusioa da, hemen kriston euria idu, bai, euria idu, baina beroa idure baita, bero ezea, eta erdi gaixo nao, baina esan dut bez, oietik altxako naiz, eta etorriko naiz, sekzio apartazuekin eitera.
Genaren eredu izan, edo zer datorrela. Eskerrik asko, eskertzen da, Xabi. Bueno, bai, hombre, zuekin hemen gustora nago. Gaina, jakinda, hola sekzio gutxi ikatzen zezkigula, bueno, aprobetxatu nahi nuke. Gaurkoa deu bat, eta hurrengoa azkenekoa printzipioz. Orduan, bueno, tristura sartuko zait, oporretara triste jongo naiz, baina, bueno. Bueno, baina tristuraren aurretik maitasuna edatu behar dugu hemen Hori da. Bai, ondo esan dezu gainera, maite duta, ze neukan eskaera moduko bat, o iradokizuna edo botatzeko, izan ere, zuk ondo esan dezun bezala, Euskal edukiak ikusentzunean ikustea gauza politia da, esan. Eta negertatu zitzaiten, oen dela gutxi, irati ikusi nunean, pixka tontoa izan nintzen, baina irati nintzen ikusten, eta esan nuen, nik historia nik ezautzen dut, nin hau irakurriet, eta noski irakurri nula, nire oso komiki gustuko azalako iratiren zikloa. Eta nik zertatik ezautzen duen iratiren zikloa, Juan Luis Landaren komikia, Ipurbeltz irakurtzen nulako. Zuek irakurtzen zen duten? Ez dakit entzuleko, ez? Nik bai. Nik eukin nuen, goatzen dut ikasgelan genekala, hola alderen bat zegoela hortik, eta bai irakurri izan dutela, eta nik uste irati noizbait irakurri nuela hor, gero etxean eukidet, baina bai, nik banekan. Nik ez. Nik ere gutxi, bai? Gutxi. Ez que urte asko daukat, nik uste ez dakit zean markadatan hasi izan, baina nik uste 70 piku hasi zala, edo ez dakit 80 piku hasi eran edo, eta urte askotan zehar egontza, ni arpidetuta egon nitzen, Ipurbeltzera, izugarri gustatzen dieten, ez dakit garai hauten horretik jarraitzen duen. 1977-tik 2008-ra. Imaginatu, 1977-tik. Euskal komiki gintzarako oso leku garrantzitsua izan zen. Eta, bueno, nik oso gustoko nun. Eta bertan, besteak beste, ezagutu nun, Julius Landaren iraten zikloa eta ilusio asko intziten. Eta, tonteria bada, baina dago komiki bat, bere garaian Lope, Marskeleriak egiten zuna, bueno, bat baino gehiago egiten zituen, baina bat zegoen bat, pixka txoroa zala izan zula Bainoski jauna. Eta, oso gak erresa eta xumea, baina zan, nola repetitiboa zan, bazkaren garra zeite zizun, zala beti, zeo zegertatzen, eta jendeak bronka botatzen zizun, eta behar esatezun, Bainoski jauna, ez dauke gehiago, nire humorea hoi da, oso simplea naiz, ni, eta humore ere bai. Baina kontua da, interneten ez dagoela inun ezer horri buruz. Da, kasi existituko ez balitz bezala. Eta, banderen maite dut alde batetik dijoa Loperentzako komiki hori egin zulako, eta bestetikan, eskaera, rekobilazioen bat edo existitzea, nunbait baldago hola igota. Ez da, hori da nire galdera. Nire maite dut, nire ez da. Deituko diogu Uxue Errazkini, ereingo editoreari, eta berari galdetuko diogu, baduen aleren bat edo kopiaren bat, edo argazkitxoak bidaltzen dizkigun. Zeo zebentzat. Ez que nik bestela nola demostratzen dut existitzen zala. Ez que sikira egongo balitz horriren bat eskaneatuta, baina ez que ez da, ez zer interneten, ez zer ez da. Eta jendeak uste igual nik asmatu inditela. Tipiko gizu amets bat pixkat sukarrakin ontzea, eta jendea bai, esaten dizu. Eta, hoxe, entzun, demostratu existitzen zala, Bainoski jauna. Hoxe, oizan nire maite duta. Ze audio bat bidali behar diozu? Bainoski, Uxueri bidaliko diogu audio bat galdetzeko. Uxue, behar dugu jakitea, ea Xabi Tolosak kontatu digun gauza bat, egia den ala ez. Jakin behar dugu, ea Bainoski izeneko komiki bat, ea noizbait existitu den, berak dio Ipurbeltzen irakurri zuela, eta ez dakigu egia den, ala gezurra den, eta zure laguntza behar dugu. Marrazkilaria Lope izan zen, ondo gogoratze balin banaiz, Lope eta Bainoski jauna, da izen osoa. Horutzikoet. Izena Bainoski eta abizena jauna. Bale, osando, ea erantzuten digun gaur saioan zehar, gure Uxue Errazkin maideak. Haupa, Uxue, haupa! Con focos color. Ezkazu maite dut gehiago, Uxue? Ez, nahikoa, ez, honekin, gaina bakito janari esan du etzaioa beste gustatzen sekzio hau, orduan. Ez, beste nantzen gustatzen zait. Nereak esatea kasu zein beste. Ez, txantxa.
Baina zure sekzio asko gustatzen zait, osea, hortako ere prest eta gogotxo. Jo, pues hasi beharko dugu, ez? Bai. Ba, Ok. arratsaleko 4:00 dira puntuan eta sekzio apartari hasiera eman behar diagu eta horretarako ba, gure jingela jarri beharko dugu. Ene bada! Lehen esan du erdi gaixo Hori da, zegoela eta Eta hori xe entzun. Balista, esan diogu Bai, ondo hasi dugu. gaixo zegoela eta hori xe jarri dugu. Jingle zarra. Bueno, hoi hobetu nun, orduan bentsatola. Vale, Ez vale. dut gaizki, baina... Ez berria jarriko dugu. Berea jarriko dugu, da dantza jarriko. Venga, vale. Eta guain, botoi bat eman behar diot eta beldur naiz, ea hau ez zen beste zerbait izango. Bigarren kafean, naiz irratian, iritsi da ametsak egia bihurtzen diren txokoa. Nire sekzioa, zure sekzioa, denon sekzioa. Xabi Tolosa naiz eta astera doa sekzio aparta. Bai, ondo hasi dugu. Mila esker. Orain bai ez da? Bai, orain bai. Hasiko Orain. dugu nire sekzioa. Bueno, a ver, nik berez neukan asmoa sekzioa ondo prepatzeko. Baino, gauza bat gertatu da, eta burutik ezin izan dut kendu. Eta horregatikan gaur hitzeitean nator, esan bezala, filiei buruz edo fetitxei buruz. Baina ez edozein filia edo edozein fetitxe. Baizik eta nire ikasleek kontatu dizkidaten gauza pare bat. Zuek pixkat pulso hartzeko orengo generazioak nola datu zen. Lehenik eta ben, disclaimer txiki bat, nire ikasleak asko eta asko 18 urte badituzte. Vale? Osa, nik ez dut ditzein gauza hauetaz, adin txikikoekin, bale? Mesedez, ezkendu niri orain nire irakasle izateko lizentzia ezkendu, mesedez. Bale, kontua da, behi da. A ber, nola kontatu ezaket hau, ze berez da. A ber, lehenik eta ez, ingo du flashback bezala. Ikusentzunezko lengoaia erabiliko dugu, eta flashback bat egingo dugu ni aurreskolan egon garaietara, bale? Aurreskolan egonean, eske daukat argazki bat, eta nahi, burura etortzea argazki hau. Eta da, klase guztia mozorrotu zuten pailazotaz, bale? Entzuten nola ekintza bat, fabrikatu egin zituzten disfrazak, mozorroak, mundu guztia pailazoz mozorrotu zen, eta nahi nola zitzizkiten bat ere gustatzen, beldur pixkat ere baniela eta txikian itzanean, eta dago argazki bat, ni negarrez hormaren kontra, hola, eskuan globo bat daukatela. Eta bitartean, klase guztia pozpozik denak pailazoz disfrazatuta, bale? Eta pixkat, holako zehose sentitu nun, oain dela egun batzuk, nire ikasle batek, kontatu zitenen filia bat daukala, pixkat berexia, eta da pailazoekin. Ara. Bai. Ara. Eta pixkat hola sentitu nintzen. En plan de, ai ama. Zer asizitzaiten erakusten, Instagramen badaudela kontuak, eta kontuak. Ez bat edo bi, hain ez esaten dozenaka kontu daudela, neskak eta mutilak pailazoz mozorrotuta postura sensualetan, eta bideoak eta grabatzen, eta soinuak egiten, eta globoekin animalitxoak eta egiten, baino ez divertigarria dalako bakarrikan, baizik eta badagolako jendea hori ikustez zirrara edo excitazioa. Bai. Kitzikagarria iruditzen zaiala. Pixkat, bai, nola esan ezu? Kitzikagarria. Kitzikagarria, bai, oso kitzikagarria, eta gaina nire ikaslea, ni pixka gaizki sentitu nintzen, ze beha izitzaiten erakusten, eta beha izitzaiten, Instagrameko kontu hauek erakusten, eta ikuste zitzaion, behi da hau, eta behi da beste hau, eta behi da ura, eta ja, zijoara pixka, bera ere kitzikatzen aizeara, eta esan duen, nahikoa ikusiet. Baina, klaro, galdera asko sortu zizkiten, eta kontuatu nintzen, klaro, oain,
ba, horrelako filia arraroak eta balin badauzkazu, oso erresa dela edukiak internet bidez lortzea. Osea, gustatzen zaizkizula, ez dakit, sugeak, ba, seguru dauzkazula sugeentzako zeak. Gustatzen zaizula, ez dakit, bueno, oinak, ba, gizue oso famatuak diela, azken aldi honetan jende askok esan dit, zuek ez dakit oina zaleak zeaten. Ez bereziki. Ez. Egia esan, badut lagun bat oinekiko sekulako nazka sentitzen duena, eta bai, nazka kontra... Ez, justo kontrakoa. Eta beti dabila aipatzen, ez? Budara iristen denean, ze gaizki zeia mundu guztia sandaliakin, eta oin pila bat ikusten ari naiz, eta ez zaizkit gustatzen, begira, niri oinak, bosta xola egia esan, ez? Ez zaizkit itxusiak edo poliak iruditzen, ez naute erakartzen, baino ez didate horrelako abertsiorik sortzen egia esan. Kuriosoa da. Batez ere, ikusi diterako jende asko, gaina bideoak eta internetez daude esanez, diru asko irabazi omen daitekela oinak salduz. Nik ez dakit hori egia. Oinak ez, oinen argazkiak eta bideoak, ez dakit, oinak salduz. Agian oinak salduz diru gehiago. Igual. Moztu eta bidali, agian oinak salduz diru gehiago, bai. Egia nik ikusi ditu dela, sareetan bideopia bat, norbait dijoa kaletik eta neska bat topatzen du eta esaten dio, kaixo, barkatu, zenbat diru daukazu zure kontu korrontean? 58.000. Eta zein da zure ofizioa? Ez, nire oinen argazkiak saltzen ditut. Horrelako bideo ugari daude, bai. Eta hoi egia da, hoi gizurra da. Aplikazio bat badago horretarako existitzen dena. Bai, bai, eta nola dakizu? Sare sozialetan olako bideo gehiago ikusitutelako. Claro. A ber, kontua da, honekin, jende asko, zuri igual, oinak igual zaizkizu, baina dirua igual ondo etorriko zaizu gauzak erosteko, bizigean mundu honetan dirua oso garrantzitsua da. Eta ni jende asko entzun dut, esan ez, bueno, zer arrisku dauke honek, ez dauke arriskua, nire hanken, nire oinen argazkiak saltzea besterik ez da. Baina, klaro, sartzea etikoki, debate sakona dago, esan ez, klaro, zertarako erabiliko ditu jendeak nire oinen argazkiak, eta zenbateraino nire gorputza saltzen ari naiz jakin da zertarako erabiliko den. Orduan, pues bueno, iruditzen gauza bastante kuriosoa. Eta kontua da, honekin, nire ikasleekin, hitzitea tokatzea eta askotan, oza, ni naiz filietako irakaslea, ni beste gozak ematen ditut, baina egia da, nire klasean asko ematen diela, pues bueno, etika eta gizartearen inguruko eta eztabaida eta konversazio oso interesgarri asko, eta niri ondo datorkit, jakiteko horrengo gazteak eta nola datu zen, ze pentsatzen duten, ze gauzak dauzkaten buruan, eta gauza hau eta zizketan esan diate, azken aldi honetan, aurkitu tela jendea, bueno, alde batetik batzuk esate zieten, besape zale asko dagoela, besapea gustuko dutenak, eta interneten foroak eta daude besapen argazkiak eta partekatzen dituztenak. Eta kurioso. Estetikoki gustatzen zaizkie besapeak, edo besapeak zaintzea edo miazkatzea. Bueno, a ber, kasu honetan mintzat argazkiak banatzen zituzten, eta bai gizon eta bai emakumezkoenak. Behintzat hori, ez da beti bezala emakumezkoak azkenean sexualizatu eta objektu sexual bezala erabiltza, bezik eta kasu honetan da besapeak, berdintzait zenena da besape bat, eta jendeari hori gustatzen mentzaio. Baino, puntu bat gehiago, aurreratzea balen bagea, gauza arriskutsuk ere komentatu dizkiate. Ze badirudi azken aldi honetan, hemen Madrilen bentsat, Fabrik famatuan, askori gertatu zaie, omen dago jendea, zure ukondoa ikuitzera edo lastantzera etortzen dana. Azken fien, ukondo bat, bai, kaixo, batean atzetik norret etortza izo, eta azken fien, hori, pixkat, eraso bat da, baina nor... Bai, ez da lotzen erason, oiko eraso batekin. Ea ondo ulertzen dina izen, zuzaude adibidez. Bai, zuzaude goiuri festa, pozpozik, launekin izketan. Bai, haupa.
Eta dantzan ari gara, eta juhu, eta oso ondo, musika, eta norbait Bai. etortzen da, eta ukondoa... Eta ukondoa laztantzen dizu. Bai. Bitxia. Bitxia da, nik uste hitz egoki bat, beste ze. Gauza bat esango dizut, Xabi, hain ohituta gaude, eta nik uste dut June oiana ados egongo zaretela, festan egon, taberna batean egon, eta norbait etortzea atzetik, eta ipurdian horrela jotzea edo eustea edo gauza okerragoak, ukondoa balin bada, bida, sikiera. Claro, baina beida noa iritsi gean, nun pentsatzen duzu, bueno, behintzat ukondoa da. Bai. Ez zaizu eritzen pixka tristea hori. Guztiz, zeharo. Orduan, pues bueno. Eta ja, claro, ikasle bat neukan esan ez, ni larun bat ontan ni joarea, eta ja, komentatu dezuenakin, ja, nire outfita pentsatzen hasiko naiz, manga luzeak ezamateko. Osea, ja, ezintze, askatasun hori galtzen duzu, eta ezintzea jun lasai zer gauza jantzita, ja ez da ipurde ikuste zaizulako, edo bularrak pixkat ikuste zaizkizulako, ja da directamente ukondo aukiko dezulako airean, eta norbait igual azalduko dalako, eta igual igurtziko dulako eskuarekin. Osea, barkatu, Barkatu zikinkeri guzti hau eta zitzaitea, baina, bueno, oain iten nahi gehan nada, pixkat, nola esaten da, lan... Bai, pentsamendua edo bentsat lan soziala dago, azken fin, jendea jakinaren gainean egoteko. Hala ere, ez zuei horrelako gauzaketak gertatu balen bazaizkoe kizizue, noski komentatu sareetan eta jakiteko. Honekin berlazioa... Bai, bota. Esan duzu, hori ez, ikasleak esan zuela, pentsatuko dute, ze arropa jantzi ez, ukondoak estaltzeko, festara joango naizelako, aurreko asteetan ikusi dut sareetan, Frantziar estatuan modan jarri dela metrorako alkandora deituriko kontzeptu bat, eta dela neskak ateratzen direla etxetik gian soineko batekin edo gona eta kamiseta bat hori ez, tirante duna, eta eramaten dute pultxoan alkandora bat handia metrora sartzerakoan jantzten dutena, eta horrela estalita joaten dira garraio publikoan eta erasoak saiesteko balio omen du, eta gero metrotik atera, eta berriro alkandora hori gorde, eta hain izugarria da horrela ibili behar izatea. Osea, alkandora hori da, azken finen, tapatzeko eta disimulatzeko zure, osea, manta bat gainen jarriko bezala bezala? Hori da, bai. Oso ondo. Osea, barkatu, baina horitzea ja, eta hori modan jarri da esaten duzu. Sareetan behintzat orain hartu du sona. Claro, eta, gaina atxu behar dezu, hoi gainen deramaten, beroa pasatzen, eta hori dena, hoxe. Bai. Ukondoare tapatuko dizu, imaginatzen dut? Pentsatzen dut. Momentuz, esan dituzun gauzen artean, paiazoekiko filia, besapena eta ukondoena, arraroena ukondo egiten zaitez, ukondo bat benetan ez dela estetikoa. Ukondo guztiak itxusiak dira. Itxusiak dira. A ber, pixkat, ondo balin badokezu, hidratatuta, ez da hain itxusia, ez? Hoi, ez da krema hidratante pixkat. Artikulazio bat da, hor, ez. Niri itzen zait. Ez belaunak badu pixka bat zertxo bait, baina, niriak ez. Belaunak ez ez oso, aizu, igual oin, deskubritzeko zoofilia, koiuri jarri da zonez, barkatu baina, belaun bat, igual, jaola jarri da, eso des, pela, esan nahi nuen belauna ere badelako, ukondo artikulazioa eta horixe, baina ez, bale, jarraitu Xabi. Ez, bueno, a ber, ala ere, oain esan dezuela, ez dakit, igual zuek komentatzen zu, igual filiaren bat daukazuela, oain goiurirena deskubritu dugun bezala, igual ez dakit, baten batola, igual eduki dezakezue. Nik esako zuet bat dagola, oso berexia dana, baina aldi berean pixkat normalizatuta dagoena. Eta da, furroekiko filia. Hoi ezautzen dezue, imaginatzen dut? Bueno, Xabi. Zuk ezautzen dezu baten bat? Ez, pertsonalki ez, baina nik graduko azken urtea estatu batuetan egin nuen,
Aha. Kalifornian, eta nire etxe ondoan bazegoen supermerkatu bat, eta supermerkatu hartan, asteazkenero 8 egiten zuten furro bilera. Ai, ama. Supermerkatuan. Baina super divertigarria izan hartu ikusteko, ez? Zeharo bitia, eta horrela deskubritu nituen furroak, baina ziur naiz jende asko ez dituela ezagutzen, beraz, Xabi, azaldu mesedez, zure hitzetan, zer den furro izatea. Nire hitz, furro, furritik dator, furri, iletxu kontzeptu horretatikan, eta kontua da, badagoela jende asko, nun olako zirrara sortzen diona, edo kitzikadura sortzen diona, animalia nola esango nuke, humanizatuak edo antropomorfikoak direnean. Hau da, imaginatu, pertsona bat, otxo bat izango litzezala. Pertsona bat, otxoa edo txakurra edo katua edo animali bat izango litzezala. Zuek, duda hori zuek gero, interneten furro bilatzen duzu edo furri bilatzen duzu, ziur milaka eta milaka, milioika marrazki aurkituko dituzora, ze jende asko fantasiatzen du mundu horrekin. Batzutan, pixkat inofensiboa da, bakarrikan estetikoki jenderi gustatzen zaio imaginatzea ze isatx eukiko lukeen, edo ze aurpegi eukiko lukeen, azeri bat izango litzezala, bai? Ointxe bigarren kafea bideoan ikusten ari zetenak, dauzkezue Goiurik edo Junek ez dakizenek aukeratuta irudi... Nik aukeratu dut, baina Googleen agertu zaidan lehenengoa delako, Lehenengoa, hortxe daukagu. Hor furri badaukagu. Bueno, esan bezala, badago jende asko estetikoki interesa sortzen diona edo erakartzen duna mundu hau, baino badaude batzuk aratago juten dienak eta janzten dira, mozorrotzen dira beraien furri avatar batetaz. Ez da edozein traje, ez da edozein mozorro, baizik eta da pertsonaia bat, da zure alter egoa, eta normalen jendeak iten du gainera aukeratu txakur bat, edo esan bezala azeri bat, edo txo bat, edo hartz bat, edo eta bihurtzen du, esan ez, nik nahi detorrelako izan, horia nahi dut, edo gorria nahi dut, edo nahi ditut beharriak horrela edo ala, eta mozorro hauekin egiten dituzte, Goiurek esan du bezala, konbentzioak, bilerak, batzuk ikusi duzu, lehenengo argazkian oso ondo eginda zeuden, oain ikusten daikan argazkian, askoz ere creepyagoa daukagu gaurrean. Orain ikusten ari garen argazkia, ze agian irratitik entzuten ari zarete eta ez duzu gure streamia jarraitzen, badaude bat 3-4 pertsona, izango balia bezala despedida de soltero batean goizeko 8 Iruñeako autobus geltokian daudela autobusaren zai Donostira bueltatzeko, gutxi gora bera hori da itxura. Bai, ondo esan duzu, oso habilidade handia daukazu gauzak deskribatzeko. Kontua hori da, jendea eri gustatzen zaiola, batzutan, dena ez da sexuala, badirudi, horrelako konbentzioak egiten dituztenean, askotan dela, simplemente, hobi bat izango ditzala, eta hitzeiten dute, batek nola egin duen mozorroa, edo besteak nola egin duen, eta besteik gabe, izketan daude, baino, babestuta nola baita esan da, beraien pertsonaia edo alter ego horrekin. Dala, azken finen, furrotasuna. Hala ere, hemendikan gauzak sexualizatzera, salto oso txikia dago, eta jendeskok egiten du hau leheneko pasua bezala, eta gero, elkar konbentzio hauetan, bazken bukatzen dute, gauzak egiten. Horrela, generikoki esango, gauzak egiten. Ez esango zer, ez dakit nola egiten duten, ez dakit kremaira nun eukitzen duten, ez dakit nola dan asuntoa, baina egiten dituzte gauzak. Eta beste puntu bat aratago, ez dakit ikusi dituzen inoiz, adibidez, badaudela isatxak, zuk, nola esango eta irratin esan daiteke, ipurtzulo esan daiteke irratian? Noski esan daitekela ipurtzuloa. Vale. Ipurtzulon sartzen dezu plug bat eta isatxa eduki dezake. Eta horrekin, badaukazu egitea, zure intimidadean, pixkat bihurtu zaitezke, furro pixkat. Eta, hau kontatzen dizuen, zer, barkatu? Zarela furro euneko txiki batean. Euneko txiki batean. Naiz euneko 10 furro.
Claro, eta egiten duzu pixkaten plan, rar, ez, hola egiten duzu, eta ja dena badaukazu. Ez dugu esan, baino agian esan barko genuke, tarte honetan, gure helburua ez dela inor epaitzea, eta bakoitzak Bai. badituela, Xabik esan duen bezala bere filiak, batzuk bai epaituko ditugu, adibidez zure filia balin bada jende adingabea, hori bai Hori da. epaitzen dugu eta gaitzesten dugu, baina bestela, ez gu atope zuri ukondoak gustatzearekin edo zu axeri sentitzarekin oean, Hori da. Guztiz ados horrekin, eta gainera, kasu honetan, behi da, inorri, ez dakit nola esan, kasu honetan, badaukazu plataforma jendearekin zer, barkatu? Geratu zarela horri izozuta. Bai, barkatu. Ez, esaten joan hori, badaukazula jendea zure filia antzeko daukatenak, eta elkarrekin elkartzezate, eta ondo pasatzeko aukera daukazu, azken finean, denok onartzen dezuelako, eta badaudelako arau tazito batzuk eta nola gauzak egin, eta inorri mina ez diozu egiten, eta inor ez dezu erasotzen. Orduan, lortatikan oso, interesgarri iruditzen. Eta kontu da, ikasle bat eukin nula, furro izan zana, eta ni galdetzen nion nahizu, eta zemuz, eta beha postposizion, zesatezen, behi da, eske mendikan hile batea, Parisian nijoa, eta elkartuko gaztak izen bat, eta izangoa, kristona zen nijoa, ondo pasa, eta, ez dut izango inbiria ematen zitela, ez dit inbiria ematen, gaina ni neu nahiko banu, bai purzuretik sartzen dute baita zaizatxo bat, eta porai jo naiteke. Baino iruditzen ziteten, alde batetikan, guai daola, olako hobi berexiak eta balin badauzkazu, errexia daukazula zu bezarako jendearekin elkartzeko, eta errextasunak eta ondo datozela. Orduan, igual pertsona bat dago, bere sexualitatearekin eta arazoak dauzkela verbalizatzeko, eta igual oain errexia dauke jendearekin elkartzeko, eta ez sentitzeko, zuk esan dezu bezala Juri, ez sentitzeko gaizki jendeak esaten dionarekin, eta libreak gehala denok. Bai, egia da internetek hori asko erraztu duela, ez? Gai guztiekin, adibidez, pentsatzen dut orain ez dakit, azpeitiko mutiko batek K-popa gustoko badu, zoragarri interneten topatuko ditu K-pop zale ugari, lagun asko, foroak, sare sozialetan kontu asko bideoak ikusteko, txio ugari, eta duela 10 urte, ez dakit, norbaitek ekarri balin bazion, Koreatik pop disko bat, eta pila bat gustatzen zitzaion, ezin zuen inorrekin partekatu, eta gai sexualekin ere, hori gertatzen da. Interneten deno garela, denon lagun. Bai, hori da. Eta gu hemen, bigarren kafean, gaude, zuek nahi bazuet txatean esan, publikoki, ze fili erraro dauzkezuen, esantzezuen lasai, eta gurekin konpartitu dezakezuen. Guk ez zaituztegu epaituko. Hori da. Jendari lotxa emango dio orain txatean publikoki esatea, baina ez dakit beste modu batera helarazi nahi balin badigu zuen filia, guk gero anonimoki komentatuko dugu. Hori da. Eta beste sekzio baten itzen dezakegu honetaz. Hori da. Ondoango litzake. Behi da, bukatzeko. Bi gauza esango nituzke alde batetikan. Hori, badagoela guri idazte alde batetikan bigarren kafera, eta bestetikan, nola datu, hemendikan bi astetara azkeneko sekzio aparte edukiko dugun, eta temporada notako azken sekzio aparte izango dela, kristoan izango da, osea, ja urreratzi zuet, flipatu ingo dezuela, eta eskatu nahi nizueke, komentari hori baren badokezue, edo iradokizunen bat, edo zer gauza komentatu nahi izan ezkero, badokezuela idaztea, sekzio aparta abildua xabitolosa.com elbidera, vale? Sekzio aparta abildua xabitolosa.com elbidera, eta bertan jasoko ditut, zuen komentarioak eta haiekin egingo dugu, besteak beste, kriston sekzio aparta hemendikan bi aste barru. Baina, esan bezala, bukatzeko, ni kontua da, claro, ikaslei entzunez eta kontuan edukita, esan dugun bezala, negozio asko dagola, interneten, edukiak, dirua, filiak, eta ideia bat okurritu zait kristona. Ideia bat, negozio ideia. Ez dakit, ez da oso sekretu, guain izango eta seguro batemat aurreratuko zaitela, baina, jake sekzio partean zuten izaten, hemenik hemen gauzak zuekin inongo sekreturik gabe kontatzea dauzkat. Juneri segurazki, ez zaie gustatuko gain izango detena,
Badakizkitelakoz beak zea bertsio dauzkan. Baina, bueno, kontua da. Okurritu zait. Esan bezala fili asko daude, baina batetaz ez detitzein. Eta hori da ASMR-a. Vale? ASMR. Lasai, Jun, ez detingo ASMR orain. Lasai. Baldin bada norbait ez dakila zer dan ASMR-a, hiruok badakizue, Guyure, Oiana, June, vale. Oianak igual ez du entzunen beste ASMR. ASMR. Ez deteingo ASMR, lasai. ASMR ez dakinarentzako da mikrofonoaren ganantziak eta oso altu jarrita soinuak egitea zirrara arraro bat sortzeko entzulearengan. Vale? Zuk norbaran kasko jartzen dituzu eta entzuten duzu jendea mikrofonoa igurzten, mikrofonoaren ondoan soinu bereziak egiten, eta badago jendea horri zirrara sortzen diona. Osa, naizta igual kontzeptua etzen honen entzun, ASMR izena dula, segurazki entzun da zen eukan antzeko zeu, ez? Oiana, bintzat, ez? Seguro entzun da zeukala ze bigarren kafean sekulako erreportaje egin genuen horren inguruan Euskal ASMR-larietaz da eta oso landutako erreportaje bat, eta beraz Oianak jakin beharko luke zer den ASMR. Nork egingo ote zuen. Baina ni ez nago egunero hemen, eta ez dut egunero entzun. Baina edukiak online daude. Baina ez dut arterik, Goiuri bizitzeko ere. Etxez azterketa egin. Beti egiten di. Pasako dizuet esteka entzuteko. Hemen gauza asko entzuten dira. Zenbat eduki izan dituzu hemen, bigarren kafean? Imagina, zenbarren programa da. 604. Karo. Vale. Gustatu zait pilo bat, zenbarren programa eta biok batea, 604. Osa, da, izate kontatzen dena, usasko zuela. Zeatuta. Vale, bueno, kontua da, esan bezala, ASMR-ak badauka publikoa, eta ez gutxi gainera, eta bideo asko, entzule asko dauzka ASMR-ek. Orduan nahi okurritu zait. OnlyFans bat edo lako zeuze irikitzea, bai? Hanken mundua eta ASMR-aren mundua elkartuz. Hau da, nik pentsatuet, peida. Paliazo baten sudurra, nere hankeko behatz potolon jartzea, eta horrekin igurztea mikrofonoa. Osa, zuk pentsatu. Osa, paliazoen mundua gustatzen zaiona, hanken mundua gustatzen zaiona, ASMR-en mundua gustatzen zaiona, denak batera, boom! Elkartuta. Osa, pasada. Itzi gabe utzi nauzu, Xabitolo. Zuek, ez dakit zuek dirua jarriko zenuketen. Nik baginatzen, baietz, Nik ez. Eta, baina, eta belauna izango ditu. Goiuri belauna izan da bai? Ez. Belaunena gaizki ulertu bat izan da. Niri belaunak etzaizkit bereziki gustatzen, Niri belaunak hortxe daude eta eskerrak, baino... Eskerrak. Vale, agur! Markatu, Xabi. Bueno, lasai. Ondo, ni probatzen nintzen, pixka testa zan, jendeak zesatezun, porque igual, jendeak esaten du bain, nahi dula bihar bertan ja irikitzea kanal hori, edo OnlyFans, edo ez dakit. Itxengoet pixkat, baten batek zeuzatzen nintzen. Bai, erantzunak bilduko ditugu, eta bueno, ingo dugu horrela merkatuko azterketa bat, eta esango dizu, proiektuak aurrera egin dezan. Hala, ez ikusi dut, ez ezko izango dela, baina, bueno... Ikusiko dugu. Igual zaituko naiz, Hala ere, Xabi, opari badaukatzutako. Ahi ba? Bai. Begiratu pantailara adi, eta gero entzulari azalduko diogu zer ari garen ikusten. Ui. Aiba, existitzen da. Existitzen da, bai noski jauna. Esan dizuen ba, ja nintzen guatzen ez da ze itxura zeugan, urte asko di ikusi gabe, pues igual 20 urteo, ez dakit. Esan dezue, Ipurbeltz 2007 arte gontzala, pues 15 urte bai, 15 urte ja pasadia. Ai, bai, Loperena, hain zuzen. Bai, hementxe dago, hau da, Ipurbeltz 2006ko urriko
alea 352 zenbakia, eta hau Uxue Errazkinek, Ereingo editoreak pasa digu, bi argazkitxo pasa dizkigu, pasako izkizut, Xabi, baina hau gure oparia zuretzat, sekzio hain aparta egiteagatik. Aparta, segulakoa. Mila esker Uxue, eta mila esker zuri baita ari idaztearen gatik, ze ondo. Ja postik nijoa, ja nez gaixo, ja sentatu naiz? Jando no, ja bota eo zer gainea, bauketela neko energia, hori aurre egiteko. Mila esker, espero eta asko ez zaituztetela ez dakit nola esan, trastornatu, igual, filia raro hau eta zedezketan, igual deskubritu zu ez gustatzen zaizuen, bueno, ez zer gauza dela, kontatuko jazu, mendik aste pare bat baru, azken sekzio apartan. Beste behin gogorarazten dizuet, edo zer gauza komentatzeko, idatzi dezakezuela, sekzio aparta abildua xabitolosa.com elbide elektronikora. Eskerrik asko Xabi Tolosa, arratsaldeko 5 dira, eta beraz naiz irratiko estudio zentraletara joan berdugu azken ordua ezagutera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Esan bezala azken orduarekin joango gara, Egoi Belategiren eskutik, arratsaldeon Egoi. Baita zui ere, osteguna dugu, beraz, aktualitate parlamentariorako eguna, Gasteizko parlamenturagoa zuzenean EAJak eta PSek atzera bota dutelako EH Bilduk eta Elkarrekin Podemos Izquierda Unidak sinatutako zuzenketa Osakidetzaren etengabeko arretaguneak indartzearen alde. EAJarentzat ez dago inolako arazorik Osakidetzaren etengabeko arretagunetan, ez dago murrizketarik, zerbitzua egokia da eta ez da txarra, ez da negatiboa horietako batzuetan sendagile bakar bat ere ez egotea. Funciones del personal de enfermería, que para algunos grupos políticos parece ser un problema que solo haya personal de enfermería en los PAC. Para nosotros no lo es. Badirudi, talde politiko batzuentzat arazo bat dela etengabeko arretagunetan erizaintzako langileak bakarrik egotea. EAJarentzat ordea ez da arazo. Hala adierazi du Itxaso Berrojalbiz EAJako legebiltzarkideak Gasteizko parlamentuko osoko bilkuran Osakidetzako etengabeko arretaguneak erreformatzeko EH Bilduk aurkezutako legez besteko proposamena eztabaidatu ostean. Batira, egiturazkoak bihurtu diren murrizketei erizainei inposatu nahi zaien rola batu zaiela esan du Rebeka Uberak EH Bilduko parlamentariak, honen arabera inolako babes juridikorik gabe mediku lanak egitera behartzen dituzte erizainak aipatu zentroetan. Lehen opor sasoian egiten ziren murrizketak eta itxierak, baina orain urte osora zabaldu dira. Eta hori gutxi balitz, mediku gabeko guneak bilakatu nahi dira. Erizainak mediku papera egitera behartuak dira. Inolako babes juridiko gabe. Eta ez direnean mediku izateko formatu. Erizain bakarra dagoen tokietan jartzen da beste erizain bat, seguruago egoteko, edo esaten zaie kontrasteak beste pake batetara deitzeko, edo eta beste kasu batzuetan, medikua nola 10-etatik aurrera gongo da, esaten zaie 10-etatik aurrera etortzeko herritarrei. Eta galdera da, hori da kalitatezko arreta herritarrentzat? Esan bezala, gune horiek indartzeko proposamena atzera bota dute Lakuako gobernu bazkide PSE eta Eusko Alderdi Jeltzaleak. Parlamentuan, edo beto esan da parlamentuaren kanpoaldean geratuko gara, gora garbitzaileak kolektiboko hainbat lagunek eserialdia egin dutelako legebiltzarraren kanpoaldean greban dauden Osakidetzako garbiketako zerbitzuetako lankidei elkartasuna adierazteko. Ertzaintzak kanporatu egin ditu arrastaka hoi bezala. Greban dagoen kolektibo horretako ordezkaritza bat gogora ekarriko dugu baita ere, Gotzone Sagardui Osasun Sailburuaren bulegoan sartu zela maiatzaren 25ean, Sagarduik berak eskratxetzat jo zuen ekintza hori. Eta Donostian azken aipamentxoa ostiral honetan bere etxea uztera behartuta zegoen 76 urteko pentsiodun donostiarrak baduelako azkenean beste bizitoki bat eta ondorioz Amaran bizi zen etxea utzi egin beharko du kaleratzeak stop plataformak jakinarazi duenez. Behintzat, alternatiba bat topatu duela aipatu gizon donostiarrak. Informazio praktikoa gura esan baino lehen, gutxi aipatzeko lasai baititugu errepideak, beraz, bigarren kaferekin jarraituko duzu eta gu bueltan izango gara arratsaldeko 6etan informazioaren ariaren 3. edizioan. Eskerrik asko Egoi Belategiko, aurrera egin behar dugu, dagoeneko asteburuan pentsatzen ari gara eta planen zerrenda osatu dizuegu.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Oiana, plan asko dauzkagu asteburu honetan? Ba, egia esan behar badizut, uste dut eguraldi onarena nabaritzen ari dela aretoetan, eta ikuskizunak eta proposamenak badaude, baina asko kalean, eta jaialdi ezberdinetan. Noski eguraldi ona, jendea kanpora, aprobetxatu egin behar dira, udarak irauten dituen 3 ordu terdiak. Ma chambre en verre, boire de la vodka, aller chez Ikea, mettre un décolleté, louer un meublé. Ba, has gaitu zen, ekainak 9 ostiralarekin. Bai, ba, biharko adibidez, areto barruan edo ikusgai izango da Sagastitarrak antzerki obra, Zarauzko modelon, arratsaldeko 8:00 bertan, abizenaren inguruan, ba, familia batek bere eztabaidak izango ditu, zeinen abizena jarri beharrote zaion, jaioko den urrengo belaunaldiari edo. Txus eta txus. Aretxabaletako herriko plazan atxaleko 7:00 eskiniko da, kalean izango da. Bizilagunak dira eta bizilagunak izan ondoren bi protagonista hauek elkarrekin bizitzen hasiko dira eta horrasiko dira beraien komeriak. Eta dantza pixka bat ostiralerako festejos. BBK aretoan Bilbon eskiniko da, ostiral askotan flamenkoa eskaintzen da, eta hau ere flamenko ikuskizuna da, eta bertan gainera hausnarketa koreografiko bat egin nahi da flamenkoaren eta dantzaren inguruan. Eta euskal dantzara joko dugu, Aiurri ikuskizuna eskainiko duelako aukeran dantza taldeak, Jodioko herri plazan atxaldeko 8:00. Sur ton cœur, pardonner tes erreurs, jouer de la guitare, danser sur un comptoir. Eta larun baterako, ba, asfaltoaren azpian euria. Hau Gasteizko Matxete plazan izango da eguerdiko ordu batean, eta beste emanaldi bat eskiniko dute gaueko 10:04 Antzerki eta ekintza performatiboa da. Eta kokatzeko 2033 urtera bidaiatuko dugu, 10 urtez etxean COVIDaren ondorioz egondako jendea kalera aterako da, eta bertan, zer ikusiko duten, hori erakutsiko digute. Eta lan hau Kaldearte izeneko jaialdiaren barruan kokatzen da. Kaldearte aste honetan ospatuko da Gasteizen, ekainaren 8 gaur hasita igander arte. Eta Gasteizko kaleko arte nazioarteko erakustaldiaren 17. edizioa da. Bertan 71 emanaldi eskiniko dira guztira, eta 35 konpainiarenak izango dira. Konpainia hauek Euskal Herrikoak, estatu mailakoak edo nazioartekoak dira, eta beraien helburuetako bat pixkanaka euskararen presentzia handiagoa izatea, euskarazko lan gehiago eskiniko dira, berdintasunaren aldere egiten dute, eta beraz bertan Kaldearten sartzen bazarete webgunean, proposamen mordoa izango duzue asteburu luze honetan gaurtik hasita. Eta badakizuegu igandeak aldarrikatu zaleak garela, beraz, zer dago igandean? Ba, ez dut gauza asko topatu, baina igandean beste jaialdi bat ere ospatuko da bihar hasita igandera arte Pasaiako dantza festivala, eta bertako proposamen bat ekarri dut, Zanga Bazka. Zergatik proposamen hau? Ba, herri ekimen bat delako, hemen azken aldian herri ekimen edo herriak sortutako lanei buruz aritu gara, kafe hutxean eta hau Biteri plazan izango da eguerdiko ordu batean, eta 30 minutuko emanaldi bat izango da, herriko aniztasuna pixka bat erakutsiko duena. Eta esan bezala, bihartik igandera arte Pasaiako txoko ezberdinetan, aurreko urteetan ere aritu gara beraien antolatzaiekin hizketan, eta adibidez skate parkean badaude emanaldi ezberdinak, dantza emanaldia dira, 15 minutu ingurukoak, eta badago ordu beteko bat larun batean Kresalak eskainiko duena. Eta horrez gain, Pasaiako Iker Murillo dantzari eta koreografoari omenaldia egingo zaio, uste dudalako erretiroa hartuko duela hemendik aurrera. Cause I put a smile on my face, a facade you can never face. Eta bizkor beste bi jaialdia aipatuko ditugu, Estena jaialdia Errenderin ospatuko dena, ikastaroak ere badituena, dantza, antzerketa performantzak, eta Ibaiondo dantzan 9 eta 10 Gernikako lorategian Bilbon ospatuko dena, dantza ikuskizun ezberdinekin.
Eskerrik asko Oiana astebururako planen zerrenda osatzeagatik, esan bezala beste batzutan gehiago izaten ditugu, honek badu gauza on bat, zuri asko gustatzen zaizuna. Erabakiak hartzeko asko zerrexagoa dela. Aukera gutxiago, erabakiak errexago. Baina guk aurrera egin behar dugu, bigarren kafe bat hartu behar dugulako, kafe hutsa tartean hurrengo gonbidatuarekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Biderdian biluzik nau, hortozik nabil asfaltuan gainetik. Eskolara joatea berez egiten zaie nekeza hainbati. Liburuz eta kuadernoz betetako motxila bizkarrean hartu eta nahiak oraindik atera ezin da ikusten ditugu hainbat gaztetxo goizero pausaje astunarekin. Pozik joaten denik ere bada, baina postasun hori gehiago nabarmentzen da eskolatik atera eta etxera bueltan datozenean. Begiratzen didate ure zuzentasunetik. Eskolarako bide hori atseginagoa eta seguruagoa egiteko eskola bidea apain egitasmoa jarri da abian. Donostia Kultura, Mugikortasun Saila eta Horixe ikastola dira proiektu honen parte eta fase ezberdinetan jarduera ezberdinak egiten ari dira. Gaiaren sozializazioa dute lehenik eta uda ostean etorriko dira beste ekintza batzuk. Hoien berri izateko gonbidatu dugu bigarren kafera Koro Astigarraga Etxenike Donostia Kulturako teknikaria. Arratsaldeon eta ongi etorri Koro. Arratsaldeon, eskerrik asko. Zer moduz gara? Ederki, oso ondo, bai. Bueno, zuek ere bai. Bai, gure bai, hementxe, ari gara, saio egiten, egunero bezala. Eskola bidea apain, Koro, aipatu dugu, badela nolabait ere eskolarako bide hori atseginagoa eta seguruagoa egiteko egitasmo bat, joango gara pixkanaka xehetasunak aipatzen, baina lehendabizi, sarrera modura, konta iguzu, nondik sortu den ekimen hau garatzeko ideia? Bueno, nik uste duela ja urte batzuk Mugikortasun Saila ari da eskola bideak eta lantzen, eta horiek definitzen, baina oraingoan pauso bat haratago nahi izan du. Eta orduan jarri dugu martxan Donostia Kulturaren zuzendaritzapean eta elkarlanean noski gure atea jo zuten Mugikortasunetik, hori eskola bidea apain. Ez duk esan dezun bezala, eskola aurrek egunero egiten duten eskola bide hori seguruagoa izan dadin eta beraientzat ere atseginagoa. Eta egitasmo hau abiatu dugu Horixe ikastolan. Horixe ikastolak Zuloagan, San Bizente kalean Zuloagan duen egoitzan. Nik uste problematika berezi bat ere baduelako Horixe ikastola honek eta bere inguruan. Koro, gainera, aipatu duzu Mugikortasun Saila, Donostia Kultura Horixe ikastola tartean egonda, badela ja da urte batzutako lanketa bat, baina aipatu behar da ikasleak beraiek ere aurrek beraiek hartzen dutela parte modu aktiboan, ezta? Bai, zalantzari gabe, beraiek dira protagonista eta beraiek jarri ditugu eskola bide hori aldarrikatzen, elkarbizitza hori ospatzeko lan horretan, dudari gabe, zalantzari gabe, bai. Aipatu diguzu, Horixe ikastolaren kasuistika berezi hori, San Vicente inguru horretan, pixka bat, komplikatua edo dela, ez dakit, Koro, hori irisgarritasunarekin dira arazoak, edo ibilgailuak edo juntatzen direlako, zein da egoera hori? Bai, azken denboran, beraiek egunero egiten duten eskola bide horren inguruan, lanak daude, lanak batean, bestean eraikuntzak orduan gertatu dana izan da, azkenean alde zarra gainera Donostiako parte zarra oinezkoentzako eremua izanik, garraiolariek ezin dute sartu, bretxa inguruan aparkatzen dute gehienek, maniobrak egiten dituzte hor, eta, bederatzietan, eskolara umek, batez ere bederatzietan lehenengo orduan eskolara jun behar dutenean, autopilaketa, auto baino, furgoneta eta kamioi eta pilaketa
desentea handia ematen da inguru horretan, eta, bueno, ez da beharko luken aina atsegina izaten, ez da izaten batzutan eskola bide hori. Eta nolabait ere arazo hori konpontzeko aipatu dugu Koro ikasleek modu aktiboan hartuko dutela parte, baina ikasleek arazoaren berri baduten bezala garrantzitsua da inguru guztiak jakitea, ezta, eta zentzu horretan akaso aipatu dugun sozializazio edo lehendabiziko fase honetan sozializatze lan hori. Hori da, lehenengo fase honetan horretan zentratu gara eta bigarren fasea etorriko da eskuhartze artistikoekin eta udako oporren ondoren hurrengo ikasturtean. Aurten, lanketa berezia eginda LH2ko batez ere ikasleekin, beraiek dira Zuloagako egoitza horretako helduenak, zarrenak ez baino bai helduenak, eta beraiek egin dute 2 gela izan dira, eta, pixka bat jakinarazi edo kaleratu nahi izan dute, egunero bizitzen duten egoera hori. Orduan, horretarako guzti hau diseinatzeko ere MMJ arkitektura estudioaren laguntza izan dugu, aholkularitza, eta Deja Vu antzerki taldeak ere parte hartu du. Eta beraiek ikaragarrizko lana egin dute aurrekin, eta diseinatu dituzten eta garatu dituzten jarduerak atseginak izan dira bai umentzat eta bai inguruko eta kaleko jendearentzat ere. Hori galdetu behar nizun, Koro, sozializazio fase horretan, gaztetxoek egin duten lanketa hori, auzoan edo beste nolabait ere egoerara konpondu behar horretan inplikatuta egon daitezken, edo nolabait ere eragiten dieten gainontzekoek nola hartu dute lan hori? Bai, azkenean nik uste denek degula elkarren beharra, ez? Garraiolariek dendarien beharra dute, dendarie garraiolariena, aurrek ere badute beste biena, eta alderantziz, ezta? Orduan, maiatzeko lehenengo egunetan, bi gela horiek, LH2ko 2 gela horiek, landu dituzte hainbat mugikortasunaren inguruko, hainbat tailerreta egin dituzte, Deja Vu antzerkitalekoekin, eta gero, maiatzaren 25 eta 26an, bisita egin diete inguruko, beraien eskolabide horren inguruko, merkatari, saltzaile, dendari guztiei. Bisita egin diete talde 10 edo taldeetan, eta, lehenengo egin dutena da, beraien informazioa jaso, merkatariena, zer egiten duten, zer saltzen duten, noiztik, zer dan saltzen duten garestiena, merkeena, arraroena, bereziena, eta gero bere burua, aurrek ere bere burua aurkeztu, eta sesio horietan, eskatzen zieten edo jakinarazten zieten ekainaren 2an egingo zuten jarduera eta gonbite egiten zieten jarduera horretan parte hartzeko. Bisita horietan gainera, begira, eskaintzen zieten horrelako, hau da, origami bat, ez egit oso ondo ikusten da, horre eskola bidea jartzen du, eta origami hori da horrelako barkutxo bat egiten. Hortxe. Barkutxoa, horixe ikastolaren ikurra ere barkutxo bat delako. Orduan, jakinarazten zieten ekainaren 2an egingo zutela paseotxo bat, beraien ordu horretan, ez hain zuzen 9etan, baina bai 9:30, eta gonbitea egiten zieten garraiolari eta merkatari eta saltzailei guztiei kalera irten eta behintzat aurrak agurtu eta musikaz eta egin zuten ibilbide horretan parte hartzera. Eta ziurrenik parte hartu zuten, hau da, egunero eskola bide hori egiten ez dute, baina egunero eskolara doazen aurroiek ikusten dituzten merkatari lokal eta antzekoetako kidek ere, sorpresaren bate eramango zuten ez, gazteek kontatzen ziena, benetan egiazkoa zela ikusitakoan. Errealitate berri batekin egingo zuten topo. Bai, noski, bai. Edozein egunetan 9 inguruan irten da San Juan kale horretara, ikusi daiteke realitatea zein den. Eta egia da, momentu oso politak izan zirela bisita horietan, aurrek gustora hartu zuten parte, nik uste merkatariek ere gustora hartu zutela parte, aurre gainera opariak ere jaso izan dituzten, edo landare batzuk, adibidez Ebretxako saltzaileren batek, landareak erregalatu zizkien aurrei, beste batzuei txokolate beroa eman zieten, oso egun politak izan ziren aurrentzat, eta, estoikoa ere bai merkatarientzat, naiz eta aurrak egunero hor dauden jakitun, baina horrelako bisitak jasotzea aberatsgarria denentzat. Bai, noski. Eta aurrera begira, Koro,
Uda ostean etorriko den bigarren fase horri begira jarrita, pentsatzen dut orain egin den lanketa honetan oinarrituko dela, ez nolabait ere bigarren fase hori? Bai, hori da. Bueno, lehenengo fase hau bukatu zen aurreko ostiralean, ekainaren 2 egin genuen paseoa, musika, horixe ikastolako kanta jarrita altabozetan, eta merkatari eta saltzainen parte hartzea, eta garraioalariena ere, esan behar dugu. Izan zan, atera ziren, irten ziren, beraien dendetatik eta kamioietatik eta aurrak eta gurtzera. Eta bigarren faseari dagokionean, bigarren fasea hori da irailean, oporren bueltan etorriko da, eta hor sartzen da pixka bat artearen partea, ezta? Hor egiteko asmoa daukaguna da, ingurune zaila da honetarako ere, izan ere partezarra alderdi oso babestua da, eta ez da edozein interbentzio edo esku hartze egiterik. Orduan, horixe ikastolaren sarreran, gure asmoa da mural moduko bat jartzea, apaingarri, eta eskola bide guzti hori San Juan kalearen barrena dijoan eskola bide hori nolabait adieraztea eta aberasgarri egitea eta ikusaraztea, ez? Badela hor eskola bide bat, badagoela eskola bat, eta hortik egunero aurrak igarotzen direla, eta beraien espazioa ere behar dutela aurrek. Zalantzarik gabe, prozesu honen lehen fase honek izan duen arrakasta ikusita, ziur parte hartzen ari diren alde guztiak aterako direla egitasmonekin irabazten koro, eta gaurkoak honetan utziko ditugu, baina irailetik aurrera ere prozesuaren bigarren fase hori gertutik jarraitzeko, izango dugu elkarren berri. Koro Astigarraga, Donostia Kulturako teknikaria, mila esker, bigarren kafera hurbiltzeagatik eta esandakoa, irailetik aurrera ere izango dugu elkarren berri. Lan nahi badezu horrela ingo dugu gauzatxoa bakarrik, eskerrak eman dizkiet bereziki horixe ikastolako zuzendari eta irakasle eta haur guztiei, ze benetan planteatu dizkiegun jarduera guztietarako ikargarri prest azaldu dira. Beraien onurarako da, baina beraien parte hartzea ere oso garrantzitsua. Esan da geratzen da. Eskerrik asko, Koro, ondo segi. Zuei, mila esker. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Gure hurrengo gonbidatuak badaki. Ai? Oitzan, bale. Berriz hasiko ge, sarrera bat iteko, baina hazizu zuzenen. Bai, zu hazizu. Ez. Bai, ze gero aurrekoan bukeran agendatik alde, oida.
Nerea Ariznabarreta Izkue. Eibar, aktore eta sortzailea. Denetarik ikasi eta egin duen artista eta pertsona dugu Nerea. Antzerki formakuntza txikitan hasi zuen. Izan ere, 1988an Eibarko Kilikolo taldean hasi zen. Eta ondoren, Gasteizko eszena arte tailerrera joan zen 2001 urtean. Horrez gain, musika ere aldamenean izan du beti. Eta musika eta pianoko irakasle gradua lortu zuen 2001an eta 2004an jarduera fisikoaren eta kirolaren zientzietan lizentziatu zen. Gorputza adierazpena eta gestua oso interesgarria iruditu izan zaizkio beti, eta karrerako azken urtea Lisboan egin ahal izan zuen. Bertan, dantzan, antzerki fisikoan eta klaunean sakondu zuelarik. Bufoia ere landu du, eta Bonds International Clown School edo LISPan, London International School of Performing Artsen aritu da, Lisboa eta Berlin artean. Formakuntzari garrantzia handia ematen dion artista dugu bera. Beste hainbat konpainiarentzat lan egiteaz gain, Gorakada, En la Lona, Goitibera, Zurrunka, Uluak, Xake Produkzioak, bere konpainia propioak ere sortu ditu. 2008an bere lehen konpainia sortu zuen, Zurrumurru, eta berarekin 2015 arte aritu zen batetik bestera. Honen esperientziaz baliatuta, 2017an Naita sortu zuen, lenguai eszeniko berrietan apostua egin nahi duen konpainia. Disiplina artistikoak eta antzerki estilo ezberdinak batuaz. Konpainiarekin hainbat lan sortu dituzte dagoeneko. Kantu kontzertua, Anakleta eta Tekla, Amatxik dixit, Adela eta Martirio Bernarda Albaren etxean, besteak beste. Joan den maiatzaren 26an, Xake Produkzioakek Leidorren estreinatutako postdatari gabeko gutunak lanan ikusteko aukera izan zuten askok. Eta aurrerantzean ere, izango dugu beste askok. Lan horri eta eskuartean dituen beste hainbati buruz hitz egitera etorri da gurera. Ongi etorri bigarren kafeko kafe utxera, Nerea Ariznabarreta Izkue. Mil esker. Arratsaldeon, Nerea. Arratsaldeon. Lehenengo galdera nik egin behar dut, irratsaio honek bigarren kafea izena duelako, eta tarte honek kafe utxe izena duelako, baina galdera egin aurretik erantzuna badakit. Hala ere, bada ezpada entzuleentzat. Nerea Ariznabarretak kafea gustoko du? Bai. Bai. Eta ikusleren bat hartzen balin bada, ez mai horretan ez dago katilurik, baina eskaini diogu kafea, Ez ezazue pentsa ez garela eskerroneko jendea. Bueno, bani beste galdera batzuekin hasiko naiz. Eta hasierara, gustatzen zait hasierara beti bidaia egitea bezala. Nik esan du txikitan dagoeneko Kilikolo, tailer, antzerki eskolak edo jasotzen hasi zinela bertan, eta jakin nahi nuke nolatan edo txikitatik hain gustuko ote zenuen musika eta bai antzerkia bietan aritu izan zara txikitatik eta ez? Bai, antzerkia pixka gehiago tiratu izan dit, eta hasi ginen baserrian. Denguzu artean, gabonak bueltan, bazerra prestatzen. Elkartzen ginen baserrian gabonak ospatzera, gabon sarrak ospatzeko, eta arduan, juten ginen gamarara, arropa jantzi, desfila batzuk egin, pertsonaiak, garaiko pertsonaiak elkarrizketatu, osea, Sabrina atortzen zai burura, imagina garaiaietan. Eta urte horietako batean egin genuen antzerki txiki bat. Soldaduzko, ez dakit zintzen, liburu bat irakurri genuen eskolan, eta etorriko zait gero igual izen burua. Bueno, hori antzestu genuen, eta pixka lotxatia izan banaiz ere txikitatik, ez dakit, antzerkiak beti gustatu izan zait, eta beti lagundu izan dit. Eta baita ere eskolan, Iturburun, genekan irakasle bat, Xabi, eta arekin ere egin genuen, behin batean antzeslana.
Elgoibarko Downtown taldekua zan bera, orduan, berak asko bizitzen zuen, eta hori bebai helarazi zigun, eta horrek izan ziren nire lehenengo pausoak, Kilikolorekin hasi aurretik ez, ja hor arginekan gustoko nuela, eta bai. Eta argi zeneukan nola bait, bertatik bideratu bartzen nuela, zegia da beste hainbat gauzare ikasi dituzula? Bai, nik uste dut azkenean ez nintzelako hau sartu, pausua ematera, baina ni batxillergoa egiten nengoenean, eta guztia, kriston zalantzak zer egin orain, eta nahi nuena zen, arte dramatikoa ikastera jun Madrilera. Baina, ematen zian alako, ez dakit Madrid, eta gero lagunekin komentatzen, eta horre gauza, geratzen zaizkizula oso sartu, eta batek esan zian, ez ni Madrilera beranduago jongo naiz, lehenengo men esperientzia hartu, eta gero jongo naiz, eta zen, bani ere, baina. Eta orduan gero, kriston zalantza, gero jasnekin zer ikasi, edo zer izan ziteken. Historia, filologia, heziketa fisikoa, hori, kirolaitea gustatzen zitzaidan, eta alaxe. Eta musika junda, ez dakit zergatik, txikitatea apuntatzen dizutela, eta hor jundan nirekin, baina izan da bigarren plano batean bezala. Ere nola ikasi izan dugun musika eta gauza guzti horiek gorroto eta maitasunezko erlazio horietako bat izan dut. Nire binebek ez zuten musika ikasi eta haiek ordean musika taldeak zituzten. Eta ni musika ikasitakoa, baina gero pixkat blokeatzen nintzen haiekin jo behar nuenean zerbait. Pixkat erlazio hori, baina hortikan jungara ateratzen eskerrak, berandu bada ere. Eta gero, formakuntzan ikaipatu dutez, asko ikasi duzu klauna, bufoi, antzerki fisikoa, hemen klaunari buruz, egia da behin baino gehiagotan hitz egin izan dugula gure gonbidatuekin, baina agian bufoiari buruz, ez dugu hainbeste hitz egin, ez dakit zuk zerbait ere esan diezagukezun horri buruz, edo zer eman dizun zure adibidez klaunak? Tira, hasiko naiz bufoien kontuarekin, ni junintzanian klauna ikastera Erik de Bontzen eskolara, Ibizara, ni klauna paiasoa ikasi nahi nuen, baina han argi zeukaten paiasoa erakusteko bufoia erakutsi behartzela, ez? Bat adarako argia eta beste iluntasuna. Eta orduan, nahiko askatzaileak dira biak, ala ere norberaren ispilua dira, orduan askotan igual topatu aldozuz gauzak, ez dituzula oso gogoko ikustea. Baina, orduan netako oso askatzailea izan zen, han egitea lehenengoz bufoia. Gorputza eraldatu, orduan zara gizarte honetako azken eslaboia, orduan bueltan zatoz danetatik, orduan danataz egin dezakezu barre, eta horretarako haukin bar da ere botere handia, edo jakin bar da izaten eskenatokian horretaz barre egiteko, eta ez emateko, eta jendeak sinisteko, ez? Orduan, hori, eta gero niri klaunak, jolasa eman izan dit asko, konturatzea barrera egiten nuela, baita ere, esote bai, badut hemen bizkomiko bat, eta begira, ez nintzen hain konstiente, ez da? Eta gero, norbere, nire kasuan, pixkat, kontrola eta deskontrolaren artean, hori kostatzen zitzaidala, jendeak barre egiten hasten zenean, nila hor... Lotxatu edo egiten zinen? Lotxatu edo, jolasa ja iritxera, ez? Ez hor asko gehiago dago, baina, hori zan nire ibilbidea, ez? Eta, oso askatzaia iruditzen zitzaidan. Eta orduan horregatik ikasi nuen, eta hasierako taller de artes eszenikasen hor Gasteizen ere txorta zegoen, eta txortasekin lehenengo ikastaroak eta oso gustora egin dituen, Kilikolon ere asun zegoen, orduan, beti izaten da, egun ze irakasleak azun, horrek ere engantzatzen zaituela, orduan asun gandia Gaibartarrak, eta txortasek hor sartu ziaten zerbait, eta ja gero ikastaro labur asko egin, baina behar nu ulertu barrutik, teknika, edo bestera ikastaroak eta egin hau, egin beste, baina ez nuen ulertzen zein zen, gero nik sortzeko behar nuen argibideak, ez? Nola egiten da numero bat edo klaun. Eta hori Erik de Bonten eskola lortu nuen, eta horrela hasi nintzen gero ja
sormenean pixkat. Eta holaxe, gero bufoian kontua eta hori gero atzerrian. Jarraitu duzu pixka bat. Bai, eta horrea zan beste leku batetatik, bidaia pertsonaletetik egiten zen lana, orduan gauza pixka da arraroagoak egiten genituen. Aipatu duzu hortik sortzera nola pasa zitekeen, ez? Edo zure sketxak, edo zure gauzatxoak sortzera. Nola sortzen du Nereak gaur egun? Oso galdera ona da, egia esan. Ze nik uste dut, ni neu ere harritzen naizela nola sortzen dudan. Bai, batzutan ni oso gorputzetik abiatu izan naiz, guazen probatzera, baina bai da egia, orain adibidez eskuartean dakaten udazkenera begira, gauzatxo bat, eta ez dakit izan den Shakeren kutsadura, baina behar dut idatzi orain pixkat. Kide batekin nahi naiz, eta joiatziko dugu, burura torri zaizkigu irudiak, baina bakoitzak ez dugu lan egin elkarrekin ere, orduan norbera sortzen duen iruditegia nahiko ezberdin esaten da, orduan pixkat paper gainean jartzeko beharra izan dut oraingoan, baina ez da beti horrela izan. Orain arte agian idaztearena etzen izaten. Ez. Zen gehiago, igual irudi bat etortzen zitzaidan, edo eskatzen dit hau egitea, eta zuri zer, nola egingo, edo ideia bat, eta nola egingo dugu. Oso jende asko, gero ikusi izan ditut orain Instagramen, nola asko erakusten diren sorkuntzanak, hori postiten kontua, igual estenak, irudiak estenak, hau hemen, zaltazaigu hau, pixkat horrela. Puzle bat osatzen junez, post bat ataltu, beste ekarri eta... Hori da. Bai, eta gero ere eskolan, atzerriko eskola honetan, zeuden bi buru, bat atzen oso hori barne bidaia, bihotza Tomasek egiten zuena, zer da zuk behar duzuna sortu, eta beste atzen oso konstrukzioa nola egin, oso praktikoa. Orduan ere horrek, ez interesantea, igual, abestia agertzen bada, borroka bat, bi momentu, suspentsio momentu, eta... bi talde irudi egin. Eta hori egiten, ez zekara ingo, eta horrekin inbartzen nuen, sortu ere, zer da interesgarria antzerki fisikoaren ikuspuntutik, beste eskola batzuk, beste bidatzu jorratzu dute, baina igual hori. Da interesgarria batzuk, naiz eta ez gustatu, igual abesten baute, o borroka balin badago, o espazioa mugitzen hau da, goian, behian, aurrean, atzean, eta horrelakoak agertzen badira, eta orduan, tresna hoiekin ere, hoiek ere kontutan hartzen, puzleak eginez. Tu sonrisa la más clara. Nik aipatu dut biografian konpainia ezberdinentzat lan egin duzula, gero zure taldeak sortzeaz gain, konpainia ezberdinekin lan egin duzu, adibidez orain Pinokiorekin bila desente egin duzu, ez da? Pinokio lanarekin, gorakadarekin. Gorakadarekin, bai, aritu izan gara, esan dut, bai, zeren egia da gorakadak, kriston bolopila izan dituela. Orduan, Pinokio agian ez da izan bere obrarik salduenetakoa edo biragien egin duena. Bai, aritu izan gara horrekin, eta hori jada bukatu da. Zeren horren ondoren, gorakadak sortu zuen zuaitza landatzen zituen gizona, eta horrekin oso ondo funtzionatu du, eta horren ondoren sartu da ere Kelonia eta Itxasoa, dala urten estrenatu dena, eta pixkat horrekin aritu izan gara, orain arte ez da, orain ja ekaina temporada bukatzen da, baina pixkat... Udazkenean bueltatuko zarete lan honekin ere. Bai, bueltatuko gara, gogoekin, eta emanaldiak suertatzen diren, ofizioa... Gora bera horiek. Eta zure konpainietan sakonduko dugu pixka bat, nik esan dut, 2008an, okerrezpanago zurrumurru, 2017an naita, ausarta, zuk esan duzu ez, mundu honetan ere akaso konpainia propia sortzea, zure lanetan hor, askok egiten dute ez, aktorea naiz, eta egingo dut deitzen didatenean lan. Baina beste batzuek ausartzen zarete, eta hortxe zuena ere sortzen, nolatan?
Inkonstiente. Inkonstiente Zuzenean, ez da? Ya está. Zuzenean, bai, osea, 2008an, gazte nintzen gazte, eta Erik de Monten eskola egin berri, ean numero finala, helduentzako klaun ikuskizun bat zen, eta ni nire buruanekan, jutea ikastera Mar Navarrora, ero, ja, antzerki fisikoakin edo Berti Tobias, hor Katalunia aldean, eta berak horren argi zeukan, ez, lagaia ikastaroak egitearena. Egin behar duzuena da, lan. Eta esan du, nik hau dakat, han sortu den klaustrofobia mendian, ni lokalera, fin, ere kamararekin, eske betu zen konstiente, osea, bakarri, ni grabatzen nintzen, ikusten nintzen, hasi nintzen, orduan ere beste merkatua zegoen, 2008ko krisia zen, ez da, baina antzerkian ikusten beranduago etorri zela, edo etzela horren beste nabaritu, eta hor, Kilikoloren arira, batzuk utzi zuten, beste batzu sartu ziren, amateur bezala jarraitzen genuen, oso posik nago amateur bezala egin genuelako gure turra, gure kolega dara, zekaten musikataleak eta jutentzian porai, ez Bartzelonara goaz, ez dakit nora goaz, eta gure antzerkiarekin ere horti goaz. Hori da. Egin genuen gure turra horrekoan gogoratu nuen izena Txorixo Mutur. Txorixo Mutur. Eta patetika kabareta ditzen zen, eta hor turra eta gero desegintzen, eta hoietako batzukin baina profesionalera sartu ginen, eta horra hasi ginen, hori izan zen klauna helduentzako, eta gero hasi ginen bizka paiasuekin, ipuin kontaketekin lanean, eta lan asko egin genuen. Eta gero, bat ama izan zen, beste ezakizer, ni badakizer, eta atzerrera jo nintzen, hor bien bitartean ere beste jende batekin ere hasi nintzen lanean, eta hola garroa bezalakoa naiz, eta atzerrera jun eta bueltan, beste txute, beste pila kargatu txute horrekin, sanuen, baita ere hor, ez, proiektuekin etorrita, ez, Adela eta Martirio Bernard Alberen etxean handik sortutako lana izan zan, horrekin etorri nintzen, eta atzerreko jendaren kontaktuekin, eta indar askorekin, indar asko behar da, eta bai dagia orain, beste jende batentzako hasi naizela lanean, eta bai egon da temporada pandemia ostekoa saltza pixka gogorra egiten zait, eta ez naiz igual hain antolatua, nahiago sortu, nahiago eta antzestu saltzen ibili baino, eta bai izan zela aurreko urtean edo, esan nuela ni deskantxu bat, nahi beste batzuentzako lana egin, hor jarri nire energia, eta beste haiek arduratzea emanaldiak izateaz. Orduan nire talean gauza txikiagoak egitea ju naiz, eta pixka bat ipuinak eta musika uztartzen horretan abil orain gehien bat. Marianorekin, bikotea dudala, Mariano Hurtado, bera musikari eta pixkat horrela. Eta aipatu duzu Adela eta Martirio Bernarda Albaren etxean lana, ez dakit nolatan Lorca berriz ere ekartze hori, ote zenuen zuk ere barruan, Lorcaren lan hau egin nahiko nuke, zuen estilora edo, baina ez dakit zerbait den hor beti egon dena, edo kasualitate hutsa izan zen lan hau? Ez zen beti hor egon, bai dagia eskolara jun aurretik egin genuen mikroantzerki bat, eta zuzendaria Imanol Espinazokin, baten zituen referentzia haunitz Bernarda Albaren etxearen kontura, ez? Eta zan Bernarda Albaren etxea, irakurri genuen, institutuan zeize, geraz irakurtzen zara, hau bombazoa da. Eta horrekin buruan, eraman nuen gainera liburua, atzerrira, baina jakin gabe egingo nuenik, eta han zegoen beste neskabatekin, Virginiarekin, berak ere hori asko sekala buruan, eta jarri ziguten ariketa bat, 20. mendeko antzeslan baten inguruan, esan genuen guk hau egingo dugu. Eta sortu zen gauza, super kuriosoa, oso arraroa, guretzat ere oso... Bakizu batzutan norbaitekin elkartzen zara, eta ateratzizkizu espero ez dituzun gauzak, eta horrelako koktel arraroa sortu genuen, eta jendearientzako oso bitxia izan zena, oso deigarria, eta zen genuen, hemen zerbait dago. Honekin jarraitu beharra dago. Eta niretzat izan zen, gogoa ere, ze Eibarren, badaude beste lagun batzuk, haiek oso asko maite dutela Lorca, eta horrela, ez? Baina Euskaldun giroa
dudan lagunekin, beti pixka eta ahaztuta ez dela. Osea, batzuentzako da Lorca, batzuentzako da, como, ez da hori, osea, eta orduan, gerturatze hori nahi nuen egin. Orduan, zergatik ez euskeraz, eta zergatik ez gerturatu Lorca pixkat euskaldun hoi, ez? Esango dut, igual, barra basada bat, baina, euskaldun izateagatik batzutan, itxi izan gara kulturalki, baztakit, izan daiteke flamenkora, izan daiteke teknogaraietara, eta gero zelako gauza ederrak sortu diren, ez? Bi hoiek nahasten direnean, azkenean, beste leku batetara iristen zara, hori albidetzen duzunean, eta pixkat hortikan zan gogoa, eta ikusi nuen gainera itzulita zegoela, euskerara, bi itzulpen aurkitu nituen, da nuen hemen, ez naiz lehengoa, badago mamia eta hortik. Nik sekulako maitasuna diot Bernarda Albari, bueno, ez berari, baina liburuari behin gertatu zitzaigulako laguntalde batean, behin eta berriz erabiltzen genuen, ez? Eske honek dirudi Bernarda Albaren etxea, eske honek dirudi, eta egun batean batek esan zuen, gauza bat aitortuko dizut, nik ez dut liburu irakurri, eta besteak nik ez da, eta besteak nik ez da, eta nik, ez, nik ez da, baina erabiltzen genuen espresio pila bat, eta nik ez dut irakurri, eta irakurri genuen elkarrekin? Bueno, ez, elkarrekin ez, bakoitzak bere etxean, baina bai. Eta ordutik jarraitzen duzu erabiltzen? Espresioa? Bai. Baina ja badakizu ez zertaz ari zareten. Orain ja ulertzen dugu. Echarte en falta hasta la muerte. Yo bailando al ritmo de mis... Lehen justu aipatu duzu, orain batez ere ipuin kontaketekin, musika, kontzertu horiek, kontatu pixka bat zer den eskaintzen duzuena. Kontu kontzertua izena dute, ez? Edo, izena du ikuskizun batek. Batek bai, kontu kontzertua. Lagun batek esaten zigun, jarri barri dozue zerbait, ez dakit, bota gorriak edo, ze kontu kontzertua ematen du zerbait orokorragoa dela, baina horrela ditzen da ikuskizuna berez. Hau, sortu zen, ze Mariano eta biok egiten ditugu ipuin musikatuak. Ipuinak hartu, batzuk guk sortuta, beste batzuk liburutegian harritu gaituzten ipuinak edo hartu, eta hoiei musika jarri eta horrela. Eta bukaeran, normalez egiten ditugu hiru ipuin musikatu, eta bukaeran ipuina abestu bat, kantu bat. Hor hasi ziren kantu ezberdinak sortzen. Eta baina kantuak ditugu, zergatik ez dugu egiten kontzertu bat. Kantu hoiekin. Eta orduan, kontu kontzertua justo kontrako formatua, badire 5 edo 6 abesti, eta ipuin labur bat. Eta horrela sortu zen, eta izan da, hori, bidaiatxo bat, Mariano hasi da pixka gehiago antzesten, eta ni hasi naiz pixka gehiago musika egiten, eta blokeo horiek askatzen, pixkat atzerriko eskola horretan hasi nintzen apur bat ere, zaudenean taldean, eta zuzak izuiten da, nidake pianoa jotzen. Venga, nik ingoet ezak izer, eta zu bitartan jo. Eta zu bitartan jo, eta bai, 10 minututan, izardi patxetan besoetatik eski izerditan, eta soltatzen jun, da, gero hemen ere, uzartu izan dut ere antzerkia, musika eta mugimenduko klaseak emateakin aurrekin, horrek lagundu dit pilote bat, osea, akatsa itera, errore itera, pianoa gizki jotzea, eta ez da zer gertatzen, eta haiekin askatu naiz asko erritmoa, pulsoa ariketa asko egiten, orduan baina erosoago nago. Eta horrek albidetu dit, pixkat ere kontu kontzertuan, bateria jotzera, simple, baina jotzera, eta teklatu pixkat, horrek albidetu dit xaken adibidez pianoa joa izatea. Ze esaten diazu hori duela 5 urte, eta denbora askar pasatzen da, berda, 2023an, 2018an, baina ez, nik uste ez nintzala gai izango. Ez. Naiz eta orbaina karrera izan, eta hori, baina ala nola urduri jarretzen naizen antzestu aurretik, baina gero badakit aterako dudala, eta gertatzen dela aurrera. Musikarekin igual ez nekan aiarri, eta pianoarekin ez. Hori bakizut batzutan antzerkian nola, igual testua jun altzaizun, eta naiten duela
beroak eta hola, eta gero da segundu bat eta gero futan agertzen da berriz, pianoakin ez zitzen. Etzan agertzen, ez? Etzan agertzen zen. Orduan, denbora pasagarri izan da eta hortxe. Aipatu duzu, Xake produkzioak eta bide batez hortik tiratuko dugu pixka bat. Duela pare bat aste izango da dagoeneko, ez? Estrainatu zenutela 26an hemen Tolosan bertan Leidorren. Prozesu bat izan duzue. Ez dakit noraino konta dezakezun zure pertsonaiari buruz? Baina, bueno, konta eguzu pixka bat nola izan den, ez? Kepa Errastik idatzitako testu hau, bera aktore, beraiekin lan egitea, Xakerekin. Bai, niretzako, kriston ilusioa izan zen, deia jasotzea, esan nion, zelako ilusioa, zuekin lan egitea. Eta irakurri nuen testoa, eta pixka flipatuta geratu nintzen, esan nun. Eta kepa esan nion, kepa hau, edo arribitxi, edo pixka raritoa. Eta santzia betu, nik honetako sekulako goakat, eta aurrera bolia, eta ni aurrera bolia, zuek... Zu aurrera limasoaz, ni ere, ni hor noa. Ez dakin ora, baina banoia. Eta orduan, izan da oso politxa, oso erresa, eroso. Ez da beti horrela, ematen du batzutan irrati elkarrizketetan, da ez dena ondo, ez konpainia batzukin ez da... Naiz eta oso nahi izan, batzutan ez da suertatu, eta beste batzutan, bai suertatu dira, giro oso politak, antzerkiak ere, hori, jartzen zara pixka biluzik, eta azkenia zurekideekin beste motatako harreman batetara iristen zara normalean. Hau da egia ikusten nuela, beraien artean, ja zegoela lan egiteko errestasun bat, ordan niretzako erresa zen. Eta, nire pertsonaia junzan sortzen pixka bat, binorketzekin nolakoa izango zen, Kepak argitzekan, hori, Chaplin jantzitako emakume bat zala, argitzekan emakume bat nahizuela pianoa jotzen, eskertzen dio dela pilo bat, pianoa jotzen duen emakumeak ere ikustarazteko, eta bueno, juntzan sortzen, gitarik ere horre zuzendaritzan, probatzen gauzak, ez da, muitu asko, muitu gutxia bertan, eta asko lagundu dit, hori clown formakuntzak, eta pianoak, azkenean ez du egiten berba, bakarne egiten da, nire pertsonaia, eta da, nire asko gustatzen zai bakarne antzestea, oso sirikatzailea da, dago kokoteraino, bera da, Kepak antzesten duen Mikel pertsonaiaren alterregoa, kokoteraino dago Mikelen bakarrizketa amai ezina, eta orduan da guai, dakatoke klauna, eta naiz eta bufoia ez izan, baina bai daka, ez dakiz, zirikatzaile punto hori, eta daka gaitasuna irudimenetik datorrenez, dena dela posible. Orduan, edo zerrekarri dezake bere poltsikotan, bere kutsatan, orduan askatasunen asko albidetzen duen pertsonaia da, naiz eta gero oso argia izan behar duzun eskena tokiaren gainean mugimenduekin eta abar jendeak benetan ulertzeko esan nahi duzuna. Hori galdetu behar nizunez, Mikele kasunetan bakarrizketa egiten du, eta askotan, nola ikasi duzu, ez, hainbeste testu esaten du, ez, ikuslego asko pentsatzen du, ze lana ez testua ikasten. Eta zure kasuan hontan ez dago testurik, baina hitzik gabe adierazi behar duzu guztia. Eta hori ere, sekulako lana da, eta sekulako erronka, ez? Bai, egia da ni ere hor eroso nagoela, erosoago esango nuke. Eta, baina erronka eta nola egon estena sostengatzen, eta opinioa ematen betetzen, janari askintzen publikoai, baina fokoak endu gabe ere, edo hartu behar denean hartzen da. Baina oso prozesu politxa izan da, eta nik asko gozatu dut. Bakarnekin, da espero gozatzen jarraitzi. Hori esan behar nuen, orain estrenaldia izan duzu, orain atxeden alditxo bat izan duzu, kepare kanpoan izan da oporretan, ointxe da bultatzeko ez da gaur edo bihar. Ez kontatu sekretu guztia. Dana kontatu. Konfiantzan gaude, kepa askotan izan dugu. Eta udazkenera begira, aurre ikusten dira emanaldiak, eta seguru denok izango dugula zuek bertan holtzan ikusteko aukera, ezta? Bai, hori espero dugu, batzuk ja lotuta daude,
atera da Ordizi, eta Barakaldo, eta Aretxabaleta, eta beste bat ez naizela akordatzen, eta beste batzuk horti daude. Bai. Beraz, espero dugu Donostin, ere, hori da. Bai, Donostin azaro bukaeran, eta bueno, ea suertatzen den, lana lotzea, eta hor bolo batzuk itia. Ziur baietz, eta guk hemen astebururo agendan esango ditugu. Hori da. Aipatu duzu behin baino gehiagotan, ez? Irakasleak izendatu dituzu, irakasle ona izatearen garrantzia, zer transmititu dizuten zuri, batematek ere beraien pasioa helarazi dizula aipatu duzu, eta zuk zure ikasleei uste duzu transmititzen diezula hori guztia, nola lan egiten duzu beraiekin, edo zein da hor, zuk helarazi nahi duzun hori edo? Nik helarazi nahi diet, nik antzerkia egin dudanean edo egin nituenean ariketak batzutan niri zabaltzen zizkiaten ateak, ez dakit buruan o gorputzan, ez dakit konpuertak eta batean mundu berri zatitxo bat zabaltzen zen. Orduan niri gehien deitu ziatenak pixkatoiek hartu eta aieri helaraztea. Eta baina legintzen naiz pasioa transmititzen eta legintzen naiz pixkatin, irakasle horrola, gustatzen zitzaidan atzerrian, nola erakusten zuten, nola ez dagoen ez geratzeko topiko, baina ez dagoela ezer ongi ez ezer geizki, hau da, proposamen bada, hau hobetu daiteke, eta pixkat hori irakurtzen, ez? Ari zera botatzen hau, hori errefortzu positibotik pixkat. Kaina sartzen baina, edo, berriz, berriz. Hor sartzen dut kaina, berriz. Oso ondo aritzera baina berriz. Ez? Pixkat hortik. Eta bueno, holaxe, konfiantza transmititu nahian, eta hortengo kurtsokoei adibidez, deitu ziaten hori maitasunezko historiozko Bergaran ematen detel nuen antzerki taldea, eta horrek zerbait, nera egin zerbait klaunakin, eta ez nik klaseak ategun horretan, igual ikasleek, eta egingo dugu, eta benga, eta ni flipatzen ze ikasturte erdian, da ez dakate hainbeste errestasun nahien burua jendearen aurrean jartzeko, beti pixkat atzera, ez aurten ez dugu erakutsiko zer, eta junginen, eta azkenean ez ausartak. Ez du konfiantza maten diguzu, eta nire ze ondo, eta nire barruti ze ausartak. Eta azkenean oso ongi atera zan, baina batzutan nire jartzen nahi saiek baino urduriago. Hori izaten da, ez zuzendariaren hanka dardarka ikustea, edo barrutik nola joaten den zuzendaria. Ausarta esan duzu ikasleak, baina nik esango nuke zukera aipatu duzun guztiagatik oso pertsona ausarta izan zarela, zure konpainiak aurrera ateratzen, proiektuak, kanpora joan ikastera, ikasten asko, ez, aritu zara. Esango zen nuke ausarta izan zarela zure ibilbide honetan guztian? Esango nuke baiet, zu esaten ari zarelako. Eta orain kanpo, begiratzen da baina ausardia horretan, zalantza asko izan ditut, eta nire lekua galdu izan dut, eta, bueno, baina geratuko naiz horrekin. Ausarte izan naiz, eta lortzen eta ausardia mugimenduarekin, orduan, ez du nahi geldi egon nahi. Eta aipatu duzu gelditasun horretan ez egoteko zerbait ere udazkenean hor ze ari zarela sukaldatzen edo kozinatzen. Ez dakit esan daiteken zerbait, edo esan nahi duzun, bestela lasai, deituko dizugu aurrerago, datorren ikasturtean eta berriz ere ekarriko zaitugu zerbaitekin. Igual bai. Listo. Ez dugu aurreratuko, hor geradadia jendea, zer ez arrarekin edo zeo zerrekin hor. Guk saioa agurtu behar dugu, Iona. Seiak dira, Seiak dira, eta nik ostegunetan badakizu ez ere egiten dudan. Pintxopotea. Ara. Seietan nik hemendik alde egin behar dut. Ados, bueno, joan zaitxe. Entzule maite.
osteguna da, ni jari nintzen pentsatzen ostirala zela eta agurtu egin behar zintuzte dela eta astelenen arte, baina ez bihar hementxe egongo gara, arratsaldeko 4 eta 5 egunero bezala naiz irratian, hementxe egongo gara zuen zai. Keep calm and bigarren kafea.